Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Ontasunezko aita, adopzioaren graziaren bidez, argiaren seme alaba bilakatu arazi gaituzu. Iguzu bizi gaitezela, akatsaren ilunpetatik kanpo, eta beti zure egiaren argitara bizi gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amos profetaren liburutik. Entzun Israelgo seme alabok. Ona jaunak zuen kontra. Egiptotik irten zuen familia guzti horren kontra. Adierazten duen mezua. Zuek bakarrik aukeratu zaituztet, lurreko familia guztien artetik. Horregatik, zuen pekatu guztien kontua eskatuko dizuet. Bi gizon elkarrekin joango ote dira, lehenengo ados jarri ezpadira. Lehoiak oianean horrorik egiten ote du, harrapakinik ezpadu. Lehoikumeak gordelekutik marruma egiten ote du, ezer harrapatu ezpadu. Txoririk jausten ote da lurrera, lakiorik jarri ezpadiote. Askatzen ote da lakioa lurretik, ezer harrapatu ezpadu. Jo aldaiteke hirian turuta, jendea izutu gabe. Izan aldaiteke hirian zorigaitza, jaunak eragin gabe. Ez, jainko jaunak ez du ezer egiten bere sarbitzari profetei bere asmoa agertu gabe. Lehoiak horroa egiten du, nor ez bildurtu. Jaunak hitza egiten du, nork ez haren mezua zabaldu. Irauli egin zaituztet, Sodoma eta Gomorra irauli nituen bezala. Sutatik ateratako ilintiaren antzera libratu zerate. Hola ere, ez zerate nigana bihurtu, horrela dio jaunak. Horregatik, zu zigortzera nator Israel, eta zigortuko zaitudan ezkero, prestatu zaitez Israel, zure jainkoaren aurrean agertzeko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak, egin alaitzu haren nahian, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kanta. Kanta jaunari lur guztiak, egin alaitzu haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus txalupara igo zen eta ikasleek jarraitu egin zioten. Bat-batean ekaitz handia sortu zen itsasoan eta olatuek txalupa estali egiten zuten. Jesus berriz lo zegoen. Ikasleak gerturatu eta esnarazi zuten. Esanez, salba gaitzazu jauna, galtzera goaz. Harek esan zien, zergatik zerate horren bildur siniste gutxikok, eta zutiturik haserre egin zien haizeari eta itsasoari, eta barealdi ederra egin zen. Ikasleek harriturik honela zioten, nor ote dugu hau, berak esana egiten dute eta haizeak eta itsasoak ere. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna.
Gaurko ebangelio honek gutxi gorabehera ulertarazten digu apostoluen askoren bizimodua nolakoa zen. Egia da, ogibide ezberdinak zituztela apostoluek, baina badakigu behintzat 4 arrantzaleak zirela. 30% behintzat eta seguru asko gehiago izango ziren arrantzaleak ziren. Alde batetik, Pedro eta Andres, eta bestetik baita ere Santiago eta Juan arrantzaleak ziren, itsasoan ibiltzen ziren, batez ere Galileako itsaso hartan, eta izan bere bizimodua. Eta Jesusek bizimodu horiek estimatzen zituen, eta askotan halako adibideak, halako ejempluak jartzen zituen, bai itsasoaren inguruan eta arrantzaleen lanaren inguruan, bai mendia eta hartzaien eta ardien eta hartzantzaren inguruko gauzak, eta baita ere nekazarien lanetaz, matxondoak eta mastiak eta holako ejempluak hartzen zituen Jesusek, batzutan parabolan bidez, baino bestetan berak ere bizituz. Eta hoitako bat, esan genezake, gaurko evangelioa bi modu horietara ulertu dezakegu. Jakina, gertakizun historikoa da, ez da parabola bat, gertatutako gauz bat da, gertatutako gertakizun bat, hain zuzen ere. Baina baita ere badu halako indar simboliko ere aldi berean. Hau da, errealidadeak batzutan ere gauza gehiago ulertarazten baitizkigu. Eta hau izango litzateke horietako kasu bat. Alde batetik, txalupan zihoazten, behar bada arraiak harrapatzera, edo behintzat ezakigu, edo punta batetik bestera, Galileako itsasoa zeharkatuz, baina sekuleko haizeak altxatu eta ehundoko ekaitza sortu zen. Eta Jesus lo zegoen, lasai-lasai. Apostoluek esnarazi zuten, ikaratuta galtzera goaz, ondoratuko gea, Jesus salba gaitzazu. Eta horrekin guri ere ejemplu ematen digute, gure bizitzan halako ekaitzak, halako zailtasunak, halako momentu txarrak, bai bide txarretik goazelako, bai momentu zail bat delako, bai zerbait txarra edo zoritxarrekoa gertatu zaigulako. Eta une guzti horietan ikasi behar dugu apostoluengandik. Jesus esnaraztera joan. Jesus beti prest dago gu entzuteko, baino Jesusengana. Berak ere esan zigun, zatozten nigana, nekatuok, lanpetuok eta nik arinduko zaituztet. Eta normalean, evangelio beti Jesusen bihotzarekin lotu izaten da. Gaur, ekaineko azkeneko eguna, eta Jesusen bihotzaren hilaren azkeneko eguna, baita ere, ohartu beharra daukagu errealidade horretaz. Jesusek nahi du gu berarengana gerturatzea. Une honetan, une txarretan, une normaletan, beti berarengandik gertu. Beti guri laguntzeko prest, beti entzuteko prest, beti konsolatzeko prest. Berak hala nahi du. Gure une txarroietan, benetan bere maitasuna sentiaraztea. Horregatik lehenengo gauza ikasi behar duguna apostoluak nola gerturatu zitzaizkion laguntza eskatuz eta konfiantzaz, ikaratuta zeuden, konfiantza gehiegia kaso ez, baina betire gerturatu zitzaizkion. Orduan Jesusek halako patxadaz esan zien, zeren beldur zerate, siniste gutxikook, eta miraria burutu zuen. Hain zuzen ere, horrek ulertarazi zien apostoluei Jesus zela jaun eta jabea, eta baita haizeek eta baita itsasoak, baita ere berari obeditzen ziotela. Guk ere pentsatu behar dugu, apostoluengandik ikasita halako konfiantza eduki behar dugula beti Jesusengan. Eta beti bere eskuetan gaudela eta berarengandik datozkigula gauza guztiak, daukagun guztia jagoikoari esker daukagu, eta bere eskuetan gaude, eta hoxe eskatu behar diogu. Hori estimatuz biziki beti berarengandik gertu bizi gaitezela. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan
lanik gabe dauden guztien alde, edo lana galtzearen arriskuan dauden guztien alde, edota lan bila dabiltzan guztien alde. Jaungoikoak eman dezaiela denei lanerako behar den osasuna eta bizitzeko behar den lana. Ama maite Maria, egi guzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean eliza osoren oparia Jaungoikori eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jainko maitea, zure sakramentuen indarraren bidez, guri beti mesede egiten diguzu. Iguzu gure zerbitzua doai sakratu hauen din izan dadila. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztidun beti ireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospeta entzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizude hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meditasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun,
Jangoikoaren ama Maria dohatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi araman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zuri eskaini dizugun biktima eukaristikoa, komunioan hartu degunak, biziarazi gaitzala jauna. Zurekin bat eginik, betiereko maitasunean, betiko fruituak eman ditzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. O bihotz gozo Jesusena, zu gure bihotzen gozamena. Jesus onaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna. Erruki zaitez gutaz jauna. Zaude amorez eritua, gogorrarantzaz koroitua, gugatik gurutz hiltzatua, guztia penaz samindua, guztia penaz samindua. O bihotz gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena.
Jesusonaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna. Erruki zaitez gutaz jauna.